Bale, ustez zuzenean gaudela jada. Bale, zuzenean nago. Bueno, ez daukat pasatu beharrik bideoa. Ai, ibili leizket eta horrela xera. Bueno, jarraituko dugu. Ai, hehe. Bale, bai. Nere pertsonearekin 125. Niveleko magoa. Eta nola non? Ze demora asko dataz nahi zerabiltzen. Ah, bai. Torreon de hierroa etorri nintzen boss opzionala itea, baina, bueno. Akatu egin ninduten. Eta... Zaborrokaiteko dela uste. Ba, utzi ingo dugu eta jongo genaiz. Bigarren DLC-an sarrera. Bigarren DLC-an sarrera zeon... Ah, mentxe. Mira, gertu daukau gainea. Baina honena izangoa bidaiatzea. Txain, hausetoki da. Ez kampanare el soles. Ba, falta zait, Bueno. Hainbeste denboran ibili gabe, eta... Oain pixkat... Entzatzeit kostatu ingo zait dela. Eskila pixkat hartzea. Teorian, hau errezakatu beharko nituzke. Ze toki ontako nivelez oso altu nahi da. Stamina, ez da jauzi. Vale. Enezena gogoratzen da... Biharren DLC-an izana nola zen. Naiz ikustuen da, bueno, ondo ikustea ala amateko. Bai. Vale, perfecto. Ez bada ondo entzuten zerbait edo, mesedez txatetik idatzi. Zerrela jakin goteta, ondo entzuten da, no eso. Vale. Pentsatze eta menan peniko bla. Hala menez. Hortaz hemen dago azalduta. Hori, Torre del Viejo Rey de Hierro. Hau zan azkena, bigarren o hirugarrena zan. Txaina, behiratu ingo bat. A ver. Bai, hau bigarrena da, bai. Vale, hortaz. Guazen. Hai. Aztu zait. Twitch jartzea. Pentsatzen sartu alizango naizela ona. Nao, seguru. Zaurrokoan preparakuntza batzuk egin behar izan ginuzen da. Sartzeko giltza bat bilatuta. Hortaz. Mira atentamente.
zer ikusten. What? Ez dut ulertzen zerunez ez da ezer egongo. Vale, cerrada. Hortaz. A ber, honako giltza nondik lortzen den. Salamarafu. Vale. Hortaz. Itzuli bergea. Hamenek giltza bila jomer dugu. Scholar of the First zenbait gauzatzezki gustatzen nola intzitun. Jolaz asko zailtzen du. Zeatik. Dark Souls bi normaletik. Da Bosque de los Gigantes. Caídos, vale. Amén. Tamén Salamandran Kova. Ah, vale, que non da. Buah. Vale, bakit. Ibili ginen toki hortan. Goratzen ez gainera esan nula inoizen egola ibilitak toki hortan da, zea. Lehenengo hau akatuko dugu. Zona hau oso horreza da. Ez, ja, golpe bat ezakatzea ditut. Hortaz ezpata honekin jungo naiz lehenengo zeak akatzen. Erraza dienak. Eta ez diate behar, ez zerreken zenbait golpe bat ezea akatu egiten dut. Junbergia hor behan dagoen koba batea. Que por cierto, hor dagoen ateare iriki dezakegula ustet. Ba, bueno. Aurra jarrituko da. Da. Hemen zuitzet izan. Hori da. Atake fuerteak izan. Ezpata luzatzeko. Zebitu zer rangotatik jotzen dira. Bueno, gema de bidea bat. Erabiliko ez sendatzeko. Vale. Ui. Buah. Karo. Magia inbeste daukat igotak pila bat kentzen dut jauen. Leheno asko kentzen nien eta gaina magia igota daukatela handik gehiago.
Ustea sustoa eman ditena. Vale. Hortaz, oain akatu berdeet. Apori. Tartako, bueno, hemengo hartu nun. Magia hau jarrekoet. Disparatu zala. Asai, gizona. Ai. Zerbait dator, ez? Ez kentzun egiten nun. Magia eta... pakea eman bezala. Batekin ez da nahiko izango da. Ok, eta ezin nahi zartu hain. Vale, hau akatu dut eta. Hemen ez dago aterika, ez? Ez. Egazan ez dut ulertzen hona, nondi sartzean. Hortik izango da, eskara horietatik salto egin dago. Zamendi bintzet hau, ezin da portu ez. Hemendik ezin daiteke sartu, ez? Bai. Igual, ilingo naiz, baina bueno. Bai. Ezin zan sartu. Bueno. Ja argi gatu zen. Hortaz bestaldetik buelta nahin berrokoet. Vale. Paso. Hor nauzkan lau harimagatik. Nondik joan behar nintzen? Hemendik ez. Ozen barrola. Perra, esnatu. Txoin Twitch jarri gabe daukat eta... Ez, enaugan jarretazia, emisioa.
Eta nun ikusten ea mezuiko latzen nahi gertzen. Hortik junitzen. Mendia ez da gartzen tipo hori. Ez da egite ondoain naizen orientatzen. Eba, no. Simbol horrei uste ja badauko dala. Honez egiten zuen? Momentuz jartzen dut. Baina eraztu nahi ja berrizken egiten dut. Hemen bizitzan anaukan ez? Hauts, jantziga bere inen behartzun. Zuzenean detektatu ite izula zean daukezula inventarioan. Hemen dizartzen geha gauza diteko jolazan bukaerako gauza bat. Sustu eman diten. Baina momentuz ez dugu ingo. Ze momentuz lehenautik deletiak egitea da, nire intentzioa. Ona saltatuko dut. Bale, zer, objetua hartuko dut. Bueno, amendik hartzean objetua dira, gigante horiekin jute zeatoki batea, gara ikusiko zutena, gero, egiten detenean ikusiko zutena. Koño, eta amendik ez da? Hortaz horra barban nun koño digutotea. Bueno, ez zaten ditzena, hartzituzu objetu batzuk non, objetu horiekin gero azkeneko boza bendrik errezagoa da. Akatzea. Hemen barrua zen ez hartu. Barrutik ateratzekoa, osea, baina sartu nintzat ezin ezin. Hortaz, harima hartuko ditut. Eta no, beste era bat intentatu beharko dugu. Paso geratzea. Itxaron, segundu bat deitzen ez ezki telefonoa eta hartu beharra betet. Vale. Deia. A ber, ez dakik jarrita dukatan, momentuz ezpatan atzaita ezko inporta. Zeatik, bat, bi, hiru, lau... karo, hone bi okupatzen dituta, egia. Jarri berdet. Silencio ez, kontrolar caída. Vale. A ber, pentsatze tola izango, ala? Oinitera nijuma, bezala. Ze bestela atzaita okurretzen. Bakatu ingoitut ezten nahi eta... Da, amendik jauzi egin magia hori jarrita. Hor bera. Bestela atzaita okurretzen.
Hemendik ez dago jetxiraik, ez? Ez... Hemendik ezin da... Horti pasadizo da, baina ez dakit nondik etortzen da. Bueno, nahi akatzen manaiz, ba, bueno... Pena bat, baina... Ez que bestela behiratu horkoet gira bat nola demontre jetxi hor bera. Hala, behiratuko ez zuan undagoen. Hemen azpian. Bueno... Hobea mendik saltatzen bat. Hortaz, magia jartzen dut. Joder. Buah, zua ikutu. Aber goitik akatu ditzazkian. Uztet ez ez, baina. Kakazarra. Baina, bueno. Guazen gara. Sendatzea berriz. Osea, magia honek guztiz kentzen du. Daño porka idadana. Ondo da. Lehenengo hau garbitukoet. Vale. Listo. Beh. Lodan bitartean horri. Ez dio molestatzen asko. Ah, bueno, markatzen dit. Taz. Atzea. Gutxenez bat akatu behar dut. Vale. Eta bestea non zegoen? Kaso alde hortatik ikusikoa bestea? Oen bai akatukatu. Vale. Zer ez dago? Bueno, hortaz magia botatzen dut. Eta bera jauzin bat. Amen. Hilda no. Ufa. Ez deten ulertzen goitu izatik genuen ikusten. O ez dut ikusi, o ez da ikusten, o ez da oso itxuno. Bueno, bai. Bat hartukoet. Zer izan puzka bat, ja, desuente falta zaigu. Listo. Bestea ez da ikusten. Uste jauzi egiten degunean, orduan ateatzen dala bere zeatik. Zulo hortatik. Batzutan funtzionatzen du honek, truko honek. Aber, haukentzen dut. Jarrikoet. Arkuan onda.
Beziak badauzkat baina. Lotzatu egiten da, non baita. Vale, ba... Magiakin akatuko dugat. Eta bestea... Jauzingo eta aldan urrutin, azulo hortatik... Zea mele oso... Zaila nuke izango, baina, bueno... Ez da hain erraza... Zaitea. Eskibatzea bola horiek. Eta batipat hori, esan detena. Denbora edamaki jolastu gabe. Piskat eskila galdu ditezu eta hori lepo nabaritzen da. Hemen zua da. Hola. Ez da atera, honen be. Txarren hori da, lerketa bat baino gehiago egiten du da. Ez que lehenko bola izpatzen dut, aero beste zerbait botatzen du. Epa. Piedra de fuego dragón. Anillo del halcón. A ver... non da hori. Es león. Amen. Beh. Hor kontuz hili bertzea. Ze... Ikutzen mazuzua... GG. Anillo de cuarzo de llama. Bai, hau jantzi berra dukat hemen. Bizitzana baina nahiago igual. Ez, bizitzana nahiko ona zen. Eta ez... Hau baina ekipoa degradazioa oain etzaiten beste importa. Eta nahi eta resistentzia magikoa. Handi, erresistentzia magikoa. Zuai erresistentzia handiago izatea. Buah, ez diote zerrek entzen. Lol. Mira. Uff, ia zutararen naiz. Beste hori baldator. Vale. Jejeje. Eskudak ingeratuet. Vale, magia bat aurreztu daiteke, aurreztu inberdet, porque hau... Vale, hori bakitzen dan. Hori da bestaldetik leheno akatu deuna. Tipo horrek edukiko bila etorren naizen.
Ah. Atake hau PvP-an beste pertsona atartzen maizu mugitzen nahi dalao txikitu ingozu. Vale, hau esan, llave de hierro pesado. Escudo grande de rebelde. Vale. Horrela ere ate bat zeon, non baitea juteko. Begiratuko, Vale. Ah, orben rojo hau zedalan beste munduak inbaditzako. Atzaldeon. Ah, badaki no atera ea. Vale. Oh? Ah, bai, lehenengo bosa hemen akatu genuen. Que oso horraza izan zala. Eta, klaro. Ka, baina giltza hori izbaukazu ezin zatera. Vale. Ba. Agarra. Osea, horre, hueko bat dago. Eta atemouko bat dago. Azik ez dakiten ona saltatzen bat hilingo nahi zen, ze toki hori ez talako existitzen esan dezakegu, ze Dark Soulsek askotan olakoak egutzeitu. Naiz eta ikusi lurra horrea zintziala erori bezala. Zatatu ingo, total, ez daukat ezarre galtzeko. Magia jarrikoet. Torre diu guapo, bai. Zerbait. Bez. Ez du funtzionatzen hemen. Toki honetan iritezea bai ala bai. Ez dago ezer toki hortan, azken finean. Bueno, hoin bai, DLC-a jongo beha, ja. San Torreón de Hierroan. Ai, humanitatea galdu eta hori da. Arazoa gara, baina, bueno, hemen zazpi dauzkat benaz. Ez da gauza handik gertatzen. Eta eskudu bate jaso dut. Hau zan, rebelde hau. Po, baina honen pisu asko hauka. LOL? Nola iritsi da tipo atorra? Ze hor mezua jartzeko? Hor gaina iritsi da. Batzutan ez dait. Jendea jakak ino ibiltzen. Ibiltzen dala bakit baina. Holago gauza harraroak ikusteko. Venga, etorri ahi. Ez dian borrokarei. Errez akatzez baina, bueno, denbora galtzen ez dian ahi. Eta bueno, oina ate ura irekiko zaigu. Lehen ezin izan detena eta sartuko beha ja bigarren DLC-an.
Eta, bueno, lehenengo DLC-a ezin duen amaitu, baina eske... boss haren kontra eske ezin dut irabazi. Eta ez dakit nola ingotan. Segurun ez nivelez igotzeko zailago naiz, eta pixka bera handuago jun. Eske ezin dut. Haren aurka ezin dut zerrain. Bueno, DLC-a bigarrena. Ai, ez dauket eskatu beharrik. Viejo torreón de rey de hierro, esan hau. Hau da, gabiltzan tokian, esan. Oso guapo itxuraz. Hori gustatzen zait Dark Soulsetik. Estetikamente eta artistikamente egiten dituzten munduak eta asko gustatzen zaizkit. Ke honek zua ematen du txuri honi, baina ez da zua. Ez ba, fiatzen. Bale, ez. Hilda hau da. Cuña de fundición, vale. Bale, bak izan cuña de fundición, zertakoa. Eta da objetu bat limitatua dana, toki batzuk irikitzen dizkitzu beraz. Ze bildurra mateitan. Eta ustet hemen ontxe katea pasatuta hemen txegoian da hola delengo gera. Ui. Iara eroi naiz. Torre de bruma. Vale. Hortik jungo dizkegu. Eta hortik jun behar dugu. Hemen ez zerbait da hola emateko. Coño. Lol. Ezin dut, zein, fijatu. Alexa. Bale. Kuña de fundizionekin hauek akatu ileiz, ketzu. Komenia no ez. Ez que kuñak gero boss baten aurka goratzen ez asko izateak komen izala. Baina uste jolasera, guztiak akatzeko tezea baukazula neko kuña. Eta hauet danak ere akatzen maituzu, liberatu bezala egiten zu, erabilin goet. Bategatik ez da zer gertatzen. Ze bossan aurkaz behazu kuñak erabiltzen, bossa zea da. Invenciblea da. Hori da, alma de Nadalia, novia de ceniza. Olakoak lortzen junda ustez gero objetuak eta euskatzula lortzea. Ematen du erregearen tronua izango dela. O erreginaren, ez dakit. Uix. Hortiz zerbait dago. Bale, hemen dijetxita zen. Hortaz, toki ezberdin haude. Balda amendik. Eta beste zen handik. Handik jongo naiz. Arbeiratzea. Hainbeste mantxa daudenean. Anillo de destreza. Eraztuna behituko, hauken duen behar dugu egin.
jarri. Hau. Eta nio de destreza. Pentsate destreza igoko gula. Hau da. Izena esaten, no? Ba bai, aumenta la destreza. Bale, destreza meretzitu 24 igoko liguke, eraztun honekin. Eta hori da txarra, ez? Espata honek destrezan D dauka. Bueno, eskalatzen du bai. Eta honek ez eskalatzen du destrezan. Beraz, ez legoke gaizki. Hortaz, espata. Bai, espata jarrikoet bestea. Eta nola durazio baina inbestetzeit inporta. Ze bizpata izaten dauzkadalako. Baina hauen magiakin daukaten kantatuta. Eta eraztuna jantzikoet destrezana. Alako build bat egingo dugu. Destreza eta zean. Magiakin. Bueno, hortik goixe bakarrik zeon. Begiratzea meretzu izan du. Vale. Vale. Hombre, amentik igual saltatu izango nuke botan zea horrekin. Baina logikoana da ordenean gesten jutea. Goiti bera, beraz. Vale. Bueno. Aurreko telezeko aurkarit normala baina gutxenez zeagoa dira. Debila hauak ez dut izango, baina errezagoak atzekoa behintzat. Momentuz. Hau tzoien nervioso jartzen hau. Ai, hau apurtzen junbertzinen. Ze batzuetan barroan gauzatoko batzen zinu zen. Vale. Ja festa hemen azten da. Bueno. Wow. Vale. Bat fuera. Atzea. Hilda no. Ezin nu mugitu. Ja golpeak eman da berriz zeiten ziaten. Estamina gesten ziaten. Bueno, kutxenez oso geratu naiz. Dark Soulsek hori dauka ona eta txarra. Gerlaria basea ez da inzaia pasatzeko. Baina, bueno, ez tezuain beste jotzen da zea. Besteko mina eta ez tezu egiten. Magoak askoz min gehiago egiten du. Baina asko zailagoa ibiltzeko. Baina hemen aterako da bat. Eta poliki jongo naiz, aber, irura atea beharrean. Arbehiratzen hori. Atzea harrapatzea zaila aldan, eta emateu ezetz.
Eki, vale. Ez, irurak atatzen dira. Buah. Eta mendik zulontatik azkaratera. Beste biak tonto bezala entretenituta dauden. Epa. Vale. Hortxe zean. Hori da, eraso oso lentoa daukate. Indartsua, txarrena etortzen zaizkitzunean batera ba, ez da laina erreza. Bestela, behaien atzea harrapatu. Eta zeitea, ba ez da zaila. Atxa de gerra zen, ez? Gotxoin. Bale. Niretzat ez du zertako bali. Naita zeon pasatu. Ostra, menuan egon. Justu objetu hartzea jun, pentsatuta ja hemen aurkari gehiagoz dagola. Eta hartetzeko bat. Bala, hemen dago orgoian egin dugun akatu ez egin dugun oietako bat. Bale, zerrez. Tanek ez zerrez digun. Guazen ba, aurre. Etxoan gauzat jarrekoet. Ez dela, ez dakit ba, zuzeneko azen bat damakin. Eta ez detein behar 2 ordu baino luzea oka, bezala YouTube egotzean zatituta igotzen zain bideoa. Hori ez dut ulertzen Twitchek hori zatik egiten du. Nagoen. Guadaina +7. Ostia. Guadaina destresakoa izaten dela ustet. Guadaina euskera sega da, bai, sega. ZD. Ezin genuk erabili indarratik. Baina bestela asko kentzen du, Asko. Oin, erasoan nahiko lentuak izaten dira eta areakoak izaten dira. Bihotza montaten gelditu intzait hor. Pentsatuet bera eroitzen ikula. Ez? Itxura zaukan da hor zean gozala. Vale. Losa de titanita, vale. Hemen ez. Hemen behiratu ebaltzen... Vale, zer ez. Vale. Hori zindetakatuz ez dagoetelako kuña edo hori. Vale, enteratu egiten dira.
Gora berrirora. Beak baldaki igotzen. Uste dut ezetz. Arra mugitzen da, parean ezin gaitu harrapatu. Horra eskuira joan behar du, baina hor tipo dago. Abrakatu ezakegun. Ez diote zerken du. Banaka, ze hor besteatu uste spawnatu iten zula barrua sartuzko, joa. Gildana... Ixi legitarrea, ez dut ikusirein. Osea, Dark Souls 2 zaila aldi mazan, DLC sartu zituzten, oso zaila zienak, horrei gehitu Scholar of the First Sin eta ja da lehioti saltatzeko modukoa. Gauza behiratu behar dut... Berrunda laruta behatzi. Ez gutxiago. Ez dakitena zeatik ez duen horra adibidez. Bizkarretik harrapatu. Eskerra. Ona ez dian sartzen. Berrukak haue baino zea gorra bazian, Ze haue bizkartik ia akatu iten ditut. Barrukak bizkartik atake kritikoa hain eta ez zian akatzen. Beraz. Hemen bat ateratzen da. Ui, saltatzen manun igual erori iten nintzen. Erori zen huekotik. Lukiko anu eran batera ona dispatzeko. Puf. Ezke txarrena da, hemen bat ateratzen da, gero handik etortzen da beste bat.
Alba, hemen txakatu behar dut, eskaera parea. Vale. Lehenengo akatuko eta hemen, gela hontan daudenak. Hor, muño hortan dagoen akatuko et, atetik bestalea pasa horretik. Mazpareo jarriko et. Ez. Normala dia berez. Bakarrik ze horrek botere bereziak ematezko hor dagoen. Nola zuen izena, enez gauratzen. Hau hartzen dez, tipo diazetorren. Azkeneko golpe hori. Hartu zakazka. Dark Souls 3 asteukara hontan egon da zea. Beta, PlayStation laua daukaten entzat. Ikusieten ez pixkat, zenbait gauza mejoratu dituzte adibidez. Pozioak askoz azkarrago hartzen ditu, magiak ere askoz azkarrago egiten ditu. Zenbat kuña de fundizion dauzkat, ba? Arretxaina. Abartu eta goranoa. Zer jakitan nahi duzen bat, kuña dauzkatan. Oaziran leheno bat baino gehiago mandizkit. Oien une hongo dia, hemen hongo dia. Bai, lau dauzkat. Uste boserako mameitutela 6. Enao, seguru, Uste 6 eman behar diara. Bale. Sartu nahi zingo, bagarrik erautzi eta torri da ia. Ze sartu dagoen uste beste bat ematez panatzula. Beira. Hori zen. Horko bitxo horrek hauei ze ematen dio, bonifikazion bat ematen dio. Carbón. Resina de pino de carbón. Ah, bale. Zuak intzaiteko. Inbuitzeko arma. Bez, hau ateratzen da. Eta beste hemen dagoela sartzen mazia ba. Bale, hemen pixkanak are, jungoia denborakin, atakeak ikasten. Eta normala izaten da lehenko aldiz etortzen zenean. Zeitea. Zaila izatea. Danza de fuego, usted magia badala. O piromantzia da. Bai, piromantzia da.
Vale. Hortaz, aurrera jarraitzen dugu. Erakarri ingoet, golpetxo bat eman da. Listo, akatuta. What the fuck? Vale, hemen ez dago paret. Zona sekreturi, zara? Ze bildura mateiten. Vale. Ez que pentsatzen zua aterako zala eta... Ba, hemendik jauzin lehizke, eta botan magia horrekin salbatuko nintzake. Paso, hain behera jutea, golpeka. Vale, tximiniako tokia da hor. Bala hemen. Hanekin aterako zara. Eta bat ez gaina bi atera jela guztut. Ezki hemen barroa sartuko naiz. Lasaiago ongoa naiz borrokan bidean. Aurka. Uff. Vale, bat akatuko. Bestean aurka julezketan bazai. Lehenengo aldiz, alabarda batakin datorrena. Talisman de joi puta bateatek. Hemen zerbait dago. Ni bai esaten nuen, ez zala normala talisman de joi bateatik bi aurkari horrela jartzetik. Vasija del alma, biderbi, bale. Horian noiz beta aldatzen nabaitut estadistikak. Ez da gizertako ongoian, onzi hau. Bale. Eta zer dago. Bale, hortik erakutzen zen. Hau. Baina gehiagoz. Bale, hortaz, hortik jomargea. Argutxen ez beste hogera bat pizten dugu. Zerat, neko urrutik gabiltz. Azkena piztu egun hogeratik. Bale. Beira,
Gaztiak. Gaztiak. Segizuta. Bare leherkariakin daude. Hauek ere bazpare apurtu. Ilusión delante, basura. Amén, está. What? Zer egiten du? Segi zuta. Boom. Hau da naportu. Sustoik ez detetan nahi. Jende pila atakatu da. Oso gauza raro dago. Koska bat bezala da. Ez da bezala, ez? Bai, horra lehun berra daukau bero. Eraztuna zuaren aurkakoa badaukau. Erresistentzia ematen diguna. Ondo torreko zaigu. Nope. Bai. Sendatu. Beiratu paretan, arbal dagoen. Zea sekreturik. Magoazen bera. Poliki jetxiko naiz. Kakazarra. Bueno. Hau katona. Nahita dago jarrita. Hor disparatzen dian, horrena. Joder. Vámonos. Arko atera erkot. Venga ya. Ahora está.
Zara, horre joite. Vale. Jende pila bat dira hemen. Ez dut erago lehenengo horiak bat. Elektrizitateak desente gentzen ziren, ez? Hauek? Egia, Dark Soulsen beti izaten da. Zuzko aurkariei edo, bueno, zuzko zehai, elektrizitateak kentzen di asko. Ba, igual ez dago gezki. Tokiontako katana bat egingoa nuke zeakin, enbuituta elektrizitateakin. Festus gehi 8. Festusa ze arma zan? Ba. Melera ibiltzeko, indarra eta destreza egiten dizu eta, motorrekoa jotzen hiltzeko. Boxoan hiltzen nahi duten entzat. Bai. Bala, mendik bosa etzegon bosik. Goratzen naiz, baina toki gogorra zan. Hortik etorri dira. Kontuz. Vale. Ez, nereak ez da pasatzen. Bereare emate uzatz. Vale, oain hartu. Ondo, titanita zenteiante ona. Beste momentu batean etorri horko du. Ipintzeu bestaldetik irikitzen dala. Hortaz. Deskantzatu dugu, magiak eta... Jauzi egitean magiak kendukoet. Ze ez dit ezertako balio. Eta zein daukan honen partez? Espata inbuitzeana. Arma magika. Ez... Zer ez... Bueno, 45 minutu gehatzez ezkigu. Zuzenekoa, eta agergutxen ez iristen gehan urrengo gerara. Ze ez ez dut zait, baina, bueno. Koño, jo, amendik etorri naiz ba.
Hor gora jomerkoet. Intenta arriba. Hemen gauzak itzalita daude. Beti bidea dago. Hemen dijo gonez, hemen di dauka aziratean pinta gehiena joan behar dana. Ba, toki berdina etorri. Hemendik gena izango zorra hartetzen zea. Hau libre hoteko zeatik izango. Hemendik magiak ez dira pasatzen az. Jode, zeakin. Geziak ez dira pasako. Naiz eta utzunea guki hori pareta, jola zantzata pareta zea bat izan. Pareta lixo bat bezala. Hemen zer dago? Zona sekretun bat izango. Bale, hemendik ezin da. Horta sortik egin behar dut jauzi bai ala bai. Bai ze jipoi eman gai daten hemen. Bat, bi, iru. Txurinun honen mozkeatu iten hau. Ez. Zea da. Que por cierto, gabiltz hau gabe eta NPC normalak egon laizke laguntzeko. Jolazan NPCak. Kolla, mendik behiratu aldeu. Jetxi bera. Hau ez dizute erazotzen. Iez egiten dute. Venga. Segi. Gezia baute hauzkat zuzkoak o gaztatu egin danak. Gran flecha de fuego. Erabilitzazket. Ezin ditut erabili. Ez bat arku handia jartzen. Arko largoak enutziko eta. Ez dizkituzten erabiltzen. Bena, ze sumaten diozu, ozuzko zeakin dizpatzen diozu. Eta lerketakin, ba, bueno. Fuera.
Ez da lertzen. Aigoin laizket. Vale. Ar nere parea etortzen dira. Hau, aportuko ditut. Goian ez den nahi lerketaik. Hemen dago. Aldain egiten da. Bestean labakin zauritua, baina gutxi kendu dio. Gutxi kendu dio esan nahi dut behaiek ez zuzkoak diela, zu tipokoak diela. Hortaz, elektrizitateun zerbait izangoa no. Ar gigante horietak horrek, erraldoi horrek, zua botatzen dion nahi gabezea batei, barrildun batei. Hemen dabil hau. Ze... Laba botatzen diona, hauetako batei erortzen mazaio, lertu egiten dira. Ui... Era hor lertu da. Hori esan, nahi nuna. Torri. Ez. Corre. Urakatuta, hortaz gatzen zaizkit. Urakatu egin da? Bai. Geratzen zait tipo ura, arkero. Bai ez? Kontu ziler naiz, goiko horrek. Ze hauen ere parea etortzen dira ikusten. Honen magia areakoa egiten duen leheno ezela zuana. Honi. Vale.
Arma magikak ez dit ezertako balio. Arma ez dauket da. Eskuinean. Bastoi daukat bera. Bale, melera. Gertuatu dagoan. Etorri da. Venga. Listo. Oinazten da egiten, magiak. Bestean non da honan. Har lehertzen dan bestea ikustean edo. Vale, anillo cuarzo de llama. Gure vigilatuta izatean edo, tipo ura. Anillo cuarzo. Oscuro zen? Ez uste zena. Cuarzo de llama mastre. Leheno gehi bat hartu dugu. Ten gehi hiru. Bale, hau oso ondo torreko zaigu gero. Vale. Beste horre. Tarta zate hori nola irikitza dute da? Egoalaz ezin da ireki. Euskara. Beiratu bitut hormak. Horma hontan ez, baina hemen egon laizketa zona sekretu bat. Bale, ez dago zer. Etxe gustatzen toki hone daukan itxura. Bale, espata luzatzen zaion azatu. Txarrenare, ni magia guztiak gaztatu ditu dala. Eraz hori daukate txarra, mugimendu osoa bereziak egiten ditugu. Aurkari honek. Eta eraztuna zuan aurkakoa ja jarri da. Segundu batean korak joko naiz. Gauza nahi detain. Vale. Eta gehiago zertzan, enbernun. Bai, eraztuna jarri. Zen aurkakoa. Destreza mantentzean eko nuke. Hauxe. Ez hau estamina rekuperatzeko da, ez? Bai, ez. Horta zau nahi hauen. Eta jarri behar nuen. Hau, jamaz gehiru. Arko gigantea hone daukana da, adibidez. Fletxa handia leheno botatzen utzen. Segur txikentzen dio da.
da aurkari bat ere erraza. Poliki orain ze gehiago atea leizketa. Fija humana. Titanita. Vale, titanita fragmentoria. Terreit de cerca. Baina, hemen zeurbendik aterago ja betiko gerlariak. Hautzetatik. Lugar de tiro. Falta zan amago aquí. Bale, horzea sortu da gerlari bat. Ikarri ingo dugu. Benetan oin sortzen da, bestea etorri danea. Non daude hauek. Gaztea. Estoy valido. Hau jarri perfecto. Ara urrengo gera Leicester aurkitzen, iristen naizen. Hala badutxeo. Igual bai arkua komeni atatzea, Etorri ahi. Elektrizitatezkoa da. Ja aurkaririk gehiago ez daula usteet. Dafa. Bestia bat errezak, Pentsatzen magoak dian horrekin errezak izango ziela akatzeko, nio. Kontuzatzean tipoa da. Arrezpata honek gehiago kentzen dian. Kontuz. Bola bat sortzen du. Bola horren. Ez arrez. Eskerrak eskudak gineo. Fizikoki baztoiak ez dut ezarreken. Magiak ez da.
Baina... bizkarreli garbatzea ditutenean... beti... izaten da golpe fuertea. Horbean, seguru nago pila bat ateatzen diala. Vale. Inola zer salto ez egitea. Hogera uste tortxe dagola. Ze hortatik pasatu da. Venga, gero arte. What? Hementxe dala ustet. Hemen zelezka? Kagazarra. Ez hemen da. Xeri. Bale lortu dugu. Hogera beste batea, iristea. Hemen gauzea lortu hor da. Hemen sartzeko. Cetro de hierro hori. Baina ez da un jau. Vale. Eta horra juteko joan behar gina... hemen behera. Baina baino ingoltena da, hemen utzik, gaurkoz. Minutu eta berroi minutu, ordu bete eta berroi minutu gaz. Neko ondo. Desente gauza egin ditugu gainera. Maiola itzuliko naiz, eta abar nibele zigotzeko baduka da. Ja, ez dakit zenbaten zegoen nibela igotzea. Igo behar detena da... Ez... Hau ezin dut egin, ez? Bale. Bale, bat, nivel bat igo lehizket. Bizitza... Estamina ez da asko igotzen. Ba... Indarrare ez... Destresa igotzen baet emeretzitiko gehiara, eraztunak inegi gozait gehiago. Arma derecha berrundalaro eta behatzitik berrundalaro eta marrera. Inteligentziak ez dago zentzurik igotzea ja. Adaptabilidad nahiko ondo dago. Estabilitatea falta baitza eta hemen golpetan askotan aritzen de beraz. Adaptabilidad igokoet. Eta agilitate pixka gehiago izan dezala. Eta 2008 nagoekin, haber, mejoratu zakedan. Be eskalatzen du magiakin. Zenbat dago? Gehi lau. Txoina. Eta hau da, gehi 10. Honek hemorragia zertzen dut honek ez. Reforzar. Bueno, zerbait gehiago ingo dugu. Oen, bost titanita zenteian tebiltzea hau mejoratzeko. Ez dakit.
Bastoia ezin dugu mejoratu, ez? Ez jaure topean gaukau, baita ere. Ba ez detiroko, momentuz ez. Ai, bueno ez. Ba, bueno, hemen utziko dugu, espero zuen goztoka izan dela. Dale, urren arte. Aio.